Donostiko udalak bere egin duen Euskarak 375 egun leloa Euskal Herriko Euskara Elkarteen topagunetik proposatutako kanpaina baten barnean sartzen dela. Euskal Herriko 30 herrietatik gora hariko direla Euskararen egunaren bueltan Euskarak 375 egun leloarekin mezu hori lau haizetara zabalduz. Eta, gure kasuan Donostiko udalari proposatu genien edo esan genien gure asmoa zein zen eta pixkat zer helburu genituen kanpaina horrekin eta zorionez Donostiko udalak bere egin zuen eta bat egin zuen leloarekin eta leloak berak zabaltzen duen mezuarekin eta hortik sortu zala panelen egitasmoa eta guzti hori. Bageratik azaldu panelen ekintza honekin hainbat helburu bilatzen genituela. Batetik gure nahia zen Donostiako auzo eta herri desberdinetan Euskararen egunaren bueltan sortzen ziren batzorde horiek eta antolatzen diren egitasmo guzti horietan nolabaiteko batzeko zerbait edo eskaintzea, bestetik herritarren parte hartzea sustatzeko tresna bat edo eskaini nahi genuen. Auzoetan antolatzen diren ekintza kultural guzti horietan Euskararen aldeko aldarriaren edukia edo emateko balioko lukeen tresna bat ere eskaini nahi izan horrekin batera eta pixkat irudikatu urte osoan zehar Donostiako txoko ezberdinetan egiten da lan hori, ezta? Hainbat konpromesu hartzeko ariketa hori ere egitea eta bakoitzak hori bere auzo eta herrietan bakarrik ez da bilela ikusi eta guztien batuketa hori irudikatzea nolabait. Horretarako nereak azaldu duen bezala leloaren izki bakoitzarekin panel bana egongo da. Okerrez banago 13 auzoetan eta gero azkeneko biak Donosti mailan edo beteko diranak. Hori auzo bakoitzak izki badauka eta asteburu honetan ekintza mordoa daude denetariko ekintzak eta auzo bakoitzak bere esku baliatuko du panela edo bertso afarian dela edo kantu jiran dela edo egiten duen ekintza desberdin horretan panela betetzeko ariketa edo lan hori. Orduan, nik uste harrera hona izan zuela proposamena eta auzoetako batzordeek eta ere interesgarri eta baliagarri egingo zaiela, esandako pixkat helburuekin bat eginda. Eta gero abenduaren 3an denak elkartu eta esandakoa ikusiko dugu modu horretan pauso txikiena ere ez Euskararen egunerokotasunean norberak edo eragileek ematen dugun pauso horiek Euskararen aldeko sustapenean eta duten garrantzia eta egiten da lan guztia.